liburuan zentra gaitez. Ze, Karmelek guk ere gure iturriak eta ditugu, ez pentsa? Wikipediaren arabera. Idazlea, literatoa, euskaltzaina eta kazetaria zara. Ados zaude, jarriko edo kenduko zenuke zerbait? Bueno, batez ere nire burua idazletzat jotzen dut, bai. Eta ofiziotik aparte edo nola definituko zenukezu zure burua? Ofiziotik aparte? Bai. Neure burua? Idazlea, ados, baina... Karmele, bera. Bai. Ni pertsona? Bai, hori da. Bueno, nahiko... Ez dakit nola nagoen hemen, zen oso pertsona lotzatia naiz. Ara? Hori esan behar dut. Beraz, esango nuke nahiko pertsona lotzatia naizela. Bueno, ala jabe bai, nik uste dut. Horregatik zaude hemen? Eta kombinazio horretan, hemen nago. Horreka hortan heldu zara ona. Iritzi zutabeak, poesia eleberriak, denetik idatzi izan duzu. Gustokoen duzun esparrua zein da? Beti esan dut, ipuinak izan direla nire lekua, ez da? Ni mugitzen naizen, erosoen mugitzen naizen lekua, ez? Eta esperientzia gehiago ere, orain arte bintzat ipuinetan izan dut. Egia da orain 3. eleberria atera dudala, eta eleberrietan ere, esperientzia bat hartu dudala, baina bai, nire burua igual ipuingile bezala hartzen. Eta ipuin sorta moduan edo planteatzen duzu eleberria, edo hor eskemak laguntzen dizu, edo nola antolatzen da hori guztia? No, antolatzen da eleberria, egia da eleberria dagoela antolatuta ere pasarte ez oso luzetan, motzetan, eta izan lehike ipuingile joera horrek ere hori ekartzea, edo eskema edo estruktura hori eragitea, ez? Hementxe daukagu esku artean, eta gu ere ibili gara honi begira lardaskan, zure azken lana, Aitaren Etxea izena du. Spoilerrik egin gabe, eta oraindik ere esku artean izan ez duenari, amu moduan ze botako zenioke, Karmele? Egia esan zaila egin zait liburua idaztea, eta zaila egiten zait batzutan liburua laburbiltzea. Hau da, askotan oso zaila da, ez? Baina, esango nuke dagoela istorio bat, zeinan kontatzen den, beste gauza batzuen artean, nola transmititzen diren, ez? Balore asko, gurasoetatik, seme-alabetara, gero beste generazio, belaunaldi, nola transmititzen diren balore asko, eta nola guzti horrek eragiten digun gure eguneroko bizitzan, eta gure eguneroko erabakietan, eta gure izateko moduan, batez ere hori kontatzen du oso labur esan da, ez? 3 pertsonai nagusi daude, eta bakoitzak bere tarteak ditu. Bere ipuinak eta... Bai, eta, bakoitzaren barnean sartzen saiatu naiz erakusten nondik begiratzen duzun mundua oso modu diferentean ikusten dugula, zure posizioa zein den, arabera mundua oso diferente ikusten dugula, eta, saiatu naiz ere sartzen asko pertsonaien kontraesanetan, ez? Iruditzen zait denok ditugula kontraesan asko, ez gerala erabatekoak. Eta egin dute alegin hori, ez? Gure alde guztiak edo bakoitzaren alde guzti horiek agertzen. Baina azpimarratu duzu, saiakera bat izan dela hau maskulinitatea bera ulertzeko ere, ez da? Bueno, ez da bakarriko. Saiatu naiz gizon baten buruan sartzen. Lehen aldia da protagonista nagusia nire novela baten gizona dela, ez da? Eta saiatu naiz pixkat sartzen, jakin mina nuelako bereziki, liburuan gai asko jorratzen dira, baina badago hor zeharka agertzen da emakumeen kontrako indarkeria adibidez. Eta nik uste dut jakin min hori izan dudala beti ikusten dudanean telebistan emakume bat hil dutela, emakume bat bortxatu dutela, adibidez, kasu horien aurrean eduki dut jakin mina ze pentsatzen dute gizonek, gizonak era askotakoa direla, ez? Baina zer sentitzen dute, hau da, sentitzen dute horrek beraiekin zerikusia dutela, edo ez dauka zerikusirik, hau da, galdera guzti horiek edo kezka guzti horiek egon daitezkenak gizon baten buruan, gai horren aurrean, eta beste askoren aurrean ere, baina galdera horietan pixkat arakatzen zaiatu. Eta paper horretan jarrita da murgilduta, ze deskubritu duzu? Esaterako? Deskubritu, nik uste dut iruditzen zait gizon gehienak, gizon askok ere
kasu askotan daukatela ere armadura bat eraman behar edo agindu batzuk, rol edo genero agindu batzuk obeditu beharra, ezta? Eta nola askotan hor deseroso ere sentitzen diren, hau da, hor badaude exigentzia batzuk ere gizonentzako, emakumentzako dauden bezala, bakoitzari eskatzen zaio gauza diferente bat, eta, bueno, deskubritu dut, momentu oso aldakor batean gaudela, emakumeek egin dutela aurrera pauso nabariak, eta, badaudela ere gizon asko, hor momentu honetan, esaten, zer, nun nago... Transizio moduko bat edo. Transizio moduko batean, eta galdera askokin buruan, ez? Nik uste dut galdera asko dituztela. Betiko gizonezkoaren figura hori berrasmatu beharreko puntuan edo, ez da? Bai, hor badago lehen izan du transmisio bat, ez? Hemen protagonistak bere aitak erakutsi dion gizon izateko modu bat, ez? Eta nola, espektatiba batzuk sortzen dira, ez gizon izateagatik bete behar dituzunak, ez? Eta nola deseroso sentitzen den gizon hori ez dituelako betetzen, edo, uste duelako ez dituela bete, eta, nik uste dute hor agindu horiek hor daudela, ez? Ez duk esana da, idazterakoan bide bat hartu behar izan duzula eta gero atzera egin, eta beste bide bat hartu zuzena delakoan eta gero berriz ere atzera egin. Eman lezake apur bat frustrantea, baina hori da bukaerara iritsi izateko metodoa? Nire idazteko modua beti da galdera askokin idazten dut buruan. Hau da, ez ditut erantzun asko, ez dut aurretik oso garbi zer kontatu behar dudan, eta ez daukat gidoi oso garbi bat hasieratik. Beraz, azten naiz idazten deskubritzen. Esplorazio moduko. Niretzat idaztea da deskubritzea, ez? Linterna batekin ilunpean ibiltzea eta deskubritzea. Orduan, honek badauka arrisku bat, ez da? Basoaz, irekitze duzu ate bat, irekitze duzu beste bat, sartzen zara, beste bat, eta batean, pum, pareta bat. Hau izan bidea. Atzera berriz, ez? Eta kasu honetan, inoiz baino gehiago gertatu zait. Topo egin duzu paretarekin? Bai. Topo egin du paretarekin, eta kasu honetan lan asko joan da zakarrontzira. Idatzitako gauza asko joan dira zakarrontzira. Inoiz ez da alperrikakoa. Nik uste dute horrek ere erakusten dizu edo eramaten dizu beste leku batera, nondik hasi, Hori gabe ez dago, ez da? Hori gabe ez dago bukaerarik. Hori gabe ez dago bukaerarik, izan lehike, ez? Hemen daukagun liburua, noski zubidatzea, polita litzateke zure ahotsean pusketatxo bat entzutea. Irakurriko bazen dugu, bai, Carmele? Eta horrekoak jarri barko dituz. Ez dugu nahi duzun zatia eta nahi duzun doinu eta neurrian. Aukeratu duzu baten bat espreski? Bai, badago parrafotxo bada, idazteaz, novela bada ere idazketari buruzko hausnarketa bat. Eta Jasone, protagonista ere badenak, esaten du, idaztean nola deskubritzen diren gauzak eta batzutan ez zaizula gustatzen deskubritzen duzuna, ez? Hoxe irakorriko dut. Agian horregaitik da arriskutsua idaztea. Marea behera arriskutsua da. Itsaso azpian eskutatuta dauden arkaitzak ikusgai bihurtzen dituelako. Eta agertzen dena ez delako beti norberaren gustukoa. Marea behera datorrenean desagertu egiten baitira eguneroko hitzak. Ur gainean flotagailuen antzera irautuen duten airezko hitz horiek. Eta orduan agertzen dira berunezko hitzak. Benetakotasunaren pisuak inoiz itsasondora eramandakoak. Eta berunezko hitzekin batera, plastikoak, tetrabrikak, Coca-Cola lata erdoilduak, itotako gorpu baten moduan puztutako salbaizlipak, agertzen dena ez da beti norberaren gustokoa.